etorri Nortasuna sarean 2026 jardunaldira. Ta puntutik, jardunaldia hau antolatzen dugun 11. aldia da, 11. literalki, eta kontzeptua sinplea da. Egunero komunikazioan egiten dugun horren aritik tiraka, ari mutur bati heldu, eta sektoreko beste profesionalekin batera, gai batean sakondu, hausnartu, eta guzti hau zuekin partekatzea. Hainbat eta hainbat dira hau posible egiten dutenak, eskerrik asko Donostiako Udaleko Euskara Zerbitzua, Santelmo Museoa, Korrika.eus Fundazioa, Berria, Bira Produkzioak, Ido Hitza Argi eta Antza Komunikazio Grafikoa, eta baita markalariak komunitateari ere, ilusio handi zainbat Euskal Komunikazio Agentziaen artean sortzen ari garen topagunea. Kontatu nahi dizuet, baita ere, jardunaldian zehar Goreti eta Puntutarra margo artean arituko dela, artelan batzuk sortzen, eta bukaeran ikusiko dugula bere sorkuntza. Eta berriak etzaretenek, baina seguraski ezagutzen dezue. Eta bi ohar, bat, jardunaldi bukaeran karpetan daukazuen inkesta sarreran itzultzea eskatu nahi dizuegu, eta bi, datozen egunetan postaz bialiko dizuegu gaurko informazio guztia, eta beraz ez izerritu gehiegi apunteak hartzen. Eta orain bai, goazen astera, komunikatu betidanik, komunikatu izan gara gizakiok, izan ere, adituek historia aurrean kokatzen dute hitzezko komunikazioaren hasiera. Askoz ere berriagoak dira, gaur egun ezagutzen ditugun komunikazio taktikak, teknikak eta lanbideak. Eta azken urteetan ere, izugarrizkoa izaten ari da bilakaera, bai hedabide tradizionaletan, bai komunikazio agentzietan, zein erakundeen komunikazio estrategietan ere. Eta gertatzen ari dena sakonago ezagutzeko, 4 hizlari ditugu gurekin, Maialen, Xabi, Ainhoa eta Itziar. Eskerrik asko etortzeagatik. Bakoitzak 15 minutu inguruko hitzaldia eskainiko digu, eta segidan mahai inguru bat osatuko dugu guztiekin. Hortaz gain, jardunaldia dinamikoa izatea gustatuko litzaiguke, lasai, aurrerago emango dizuegu galderak egiteko tartea, baina bien bitartean galderaren bat bururatzen batzaizue, egunkarian topatuko ezuen QR-aren bidez, galderak botatzen juntzaitezkete eta gero begiratuko ditugu, bai? Gaian murgiltzen hasteko, erretrobisoretik aurrera begira jarriko gara, aipatu dugun eraldaketa hobeto ezagutzeko, eta Xabik lagunduko digu horretan. Xabi Igoa Eriz, Aramaioarra da jaiotzez, eta Aretxabaletan bizi da orain. 34 urte ditu eta Mondragon Unibertsitatean egin zituen ikasketak. Lehen lidergo ekintzaile eta berrikuntzan gradua eta ikaskuntza errazten eta berrikuntzan unibertsitate masterra. AZK Komunikazio Agentzian bezeroen kudeaketa eta estrategian aritu ondoren, 2020tik Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean dihardu. Egun profesionalentzako prestakuntzako zuzendaria da eta fakultateko komunikazio arduraduna. Bertsolaria ere bada eta 2018tik Euskal Herriko Bertsozale Elkarteko lehendakaritza taldeko kidea. Ahora, Xabi. Arratsalde on, lehenik eta bain eskerrik asko zuei hau antolatzearren, zuei hona etortzearren, eta batik bat komunikazioari plaza bat eskaintzarren, da plaza hori euskeraz izateagatik, zorionak eta eskerrak. Konplejutik nator, eta ondorioz, batetik figura metaforiko bat erabiliko dut, eta bestetik besteren hitzak ekarriko ditut. Orduan nik esan dakotik gutxi, eta besteek esan dakotik eta jasokotakotik asko dakart gaur. Planteatu zidaten, planteatu zidaten joeren inguruan eta evoluzioaren inguruan aritzea, iruditzen zait, hortarako ezinbestean atzera begiratu behar dela aurrera egiteko, eta hori dela nolabait erretrobisadoreak kotxean edo ibilgailu batean ematen digun aukera. Hortaz, bi zatitan banatu dut gaurko hitzartzea. Lehenik eta behin komunikazioan eboluzioaz arituko naiz,
eta ondoren egun dauden joera nagusiez. Bukatzeko 2026-rako 10-15 iturrik esandako lau joera ekarriko dizkizuet. Hasteko evoluzioa. Nahiko ohikoa da timelineetan, denbora lerrotan irudikatzea zeintzuk izan diren, azken aldaketak edo inkluso tresna nagusiak zeintzuk izan diren da zer eragin izan duten komunikazioan. Fokoa egin genezaken gaur erraminta bakoitzan eta sakondu, ez? Edo hartu eta komunikazio digitalagoak ekarri dituen aplikazio bakoitzak ekarri dituen aldaketaz aritu. Edo hartu perfil bana eta aztertu. Ze komunikazio kanalekin, komunikabiderekin lotzen dugun. Baina eskolarik dio, evoluzio hori ez dela lineala. Eta erroneoa dela lineala bezala irudikatzea, nahiz eta balio dezaken, behintzat bisualki irudikatzeko zer pasa den. Berak gehiago irudimentxoko sare bezala irudikatzen du, non elkar eragiten diren aldaketa hauek edo elkar eragiten duten tresna hauek. Ze Mikel aipatu du, ez? Askotan irudikatu izan da, ahozko komunikazioa, idatzizko komunikazioa eta komunikazio digitala gaur egun. Baina, bueno, ahozkotasunak idatzizkora ere pasatzeko aukera eman dezake. Bertsoak ahoz eta idatziz jaso izan ditugu. Bertsoak gaur egun transkribatu egiten dira. Eta, bueno, Eluiarrek, Akademia Artifizialen bitartez, zuzenean transkribatu ditzazke. Horregatik, eskolarik dio, koevoluzioan, bizikietzan eta harreman arriskutsuak sortuz irudikatu behar ditugula aldaketok. Aro digitalean esaterako norantzak ere aldatu dira, hau da, dagoeneko ez da iragarleak audientziari zerbait esaten diola, dagoeneko iragarlearen eta audientziaren artean nahasketak ere gertatzen dira. Hau izan daiteke adibide bat, ez? Nor da ari da hemen komunikatzen, nora, nun ari gara kontsumitzen, zein. Orduan, eskolarik hiztegi bat proposatzen du. Eta hiztegi horren baitan aipatzen ditu hainbat eraldaketa edo evoluzio. Eta bakoitzarekin kasu azterketa bat plantatzen digu. Aipatzen du bizi zikloa eta hortarako faxaren irudia erabiltzen du. Aipatzen du larrialdia eta internetaren etorrera, eta horrek suposatu dena ekartzen du. Biniloa erabiltzen du adibide gisa, iraungitako edo bizirauten ari den produktu bezala. Koevoluzioan irudikatzen ditu, adibidez, albisteak eta albisteak gaur egun nun kontsumitzen ditugun. Edo bitartekotasun batean kokatzen ditu, hau gaizki dago, nitxoan kokatzen ditu albisteak, koevoluzioan komikia eta sinema, eta bitartekotasunean pintura, argazkia eta sinema. Eta gero, beste bi adiera dakartza edo hiztegia, beste bi hitz proposatzen ditu. Bat, dominazioa, non komunikabideak ekosistemaren erdigune hartzen duen, eta berak eragiten duen komunitate hortan nolait mediatizatuz, telebistaren kasua, nabarmen. Gaur egun akaso mediatizazio politiko hori saretan ematen da, baina ez soilik saretan oi hartzun egiten dute zenbaiten hitz soroek, eta egokitzapena ere dakar. Eta iruditzen zaitu oso zentzuzko dela, eta niretzako interesgarriena, ez? Nola, ekosistema batera bestelako komunikabide edo tresnak datozenean, nola egokitzeko edo gaitasuna aurkezten duten, ez? Eta telebistaren adibidea dakar berriz ere, ez? Urrutira joan gabe, Milusek pantaiaz bestalde ere eragiteko gaitasuna izan du, kodezintasen aplikazioarekin. Ta hortik etorrita, egungo joera nagusitara egin nahiko nuke salto. Zein da egungo joera nagusi bat? Anabasa baten bizi garela. Reutersek eta Oxfordek egindako argitalpen batean, esaten dute erabiltzaileen 29%ak albisteak saihesten dituela nekeagatik. Jasotzen dugun informazio kopuruagatik. Humanok adierazgarri eta bereizgarri hori identifikatzeko gaitasuna izanagatik ere, inkluso atzetik dagoena ulertzeko gaitasuna izanagatik ere, minutu batean anabasa guztia jasotzen dugu eta ezin dugu kontsumitu. Hortaz, Barikok proposatzen digu, gaudela espazio batean, berak jolasa ditzen du, The Game, non interfazea gaientzen den sakontasunaren ordez,
esperientzia egia absolutuaren ordez, abiadura askartasunaren ordez, gaur 15 minututan hau dana esan behar dugu, eta jolasa solemnitatearen ordez. Nolabait, alegindu naiz ekartzen, barikok planteatzen dizkigun, lau esparru hauetako adibide, datu batzuk ikusteko agian ez dagoela oso urruti egungo errealitatetik. Interfazaz ari garenean, Trebiak dio, 2023ko txosten baten, laburrak, zuzenak, erakargarriak, dinamikoak eta kontsumitzeko errazak diren horiek, nolabait, bereizgarri egiten gaituztela, ez? Ikusentunezkoak dira horren adibide nagusi, ez? Irisgarriak, emozionalak, digeritzeko errazak, lehengo bideoa. Igual txapa asko nire aurkezpenarekin, baina hori da, ez? Zergatik bideoa? Adibidez, lehenago aipatutako argitalpen berean, aipatzen da komunikabideek apustu gehien edo nolabait inbertsio gehien audio eta bideo plataformetan egingo dutela. Egingo zutela 2005ean. Edo asko direla bideokarruselak hain komunikabideen webgunetako homepageetan plantatzen dituzten komunikabideak. Economist, BBC edo Spotify. Gero audioa hitz egingo dute, baina Spotifyen ze presentzia dauka bideoak gaur egun. Bigarren puntutat, esperientzia jotzen du. Jardun gaitezke, Netflixen zenbat ordu pasatzen ditugun, telesail bat aukeratzen, eta ze zurrunbilo suposatu dezaken horrek, ze laberinto. Boston Consulting Groupek dio, pasagarela funnel batetik, enbutu batetik, non touchpoint edo ikupen, touchpoint desberdinak ditugun, eta esperientzia oso bat kokatzen den, askoz ere malguagoak eta igual lehengo ez linealtasunarekin lotuta diren funnel edo enbutu batzutara. Non YouTubeen gauza bat ezagutu eta erosteraino heldu gaitezken eta zer esan nahi ez Instagramen. Ez karela bertatik ateratzen. Baina zertaz ari gara YouTube, TikTok, vertikalaz ari garenean. Bari gara evoluzio batez non lehen silotan antolatzen zen eta orain askoz ere aman komunagoa edo organikoagoa den kontsumitzeko modua, ez? Aipatzen da telebista behartua egon dela aldaketa bat egitera eta pantaiaz bestalde errealitateak planteatzera. Pradalesen lehendakariaren adibideak hart. Albiste bererako, 3 euskarri, 3 kanal, 3 narratiba, 3 eduki guztiz desberdin. Baina atzeko mezua bera da. Edo balairen kanpaina entzutetxua, ez? Kasu honetan, Amaika ez literalki eduki formatu desberdin, kanpaina berdinerako. Hirugarren puntua askartasunarena da. Nik askartasuna lotuko nuke bere halakotasunarekin ere. Eta hemen adibiderako batetik, El Paisek Telegramen egin zuena Aita Santua hil zen egunean, izugarriko askartasunarekin eduki pila sortu zituen, eta bestetik El País Express. Bere portada ditxosozko hori, non 8-7 minututan, egunerako behar dituzun notizia garrantzitsuenak kontsumitu ditzazkezun. Edo, Angel Martinek zuen informatibo matinala, noin 3 minututan den esatezizun. Baina baita ere, hain ohiko ditugun Reel, TikTok eta barretan, ez? Arreta, 3 segundutan galtzera iritsi garen hontan, askartasun horrek ze garrantzi hartzen duen. Eta azkenik jolasa. Nik jolasa lotzen dut lenguaia eta narratiba berriekin. Narratiba berriak, storytelling visual forman, estetika humanizatu eta benetakoetan, TikTokek eta Instagramek errepresentatzen duten desoreka hortan, ez? Benetakotasuna eta edertasunaren artean, baina baita ere osagarriak eta zelofanak daukan presentzian. Izan, testuak ez diren testuetatik hasi, musikaren garrantzira, eta urrutira joan gabe, hori Amaika euskal marketan ikusi liteke, ez? Nola narratiba eta lenguaia horrek hartu ditugun guretzat ere. Eta azkenik, 4 joera, 10, 15, 5 minutu, zantzuet, helduko nitzela.
10-15 iturritatik edan da, zer irudikatzen duten 2026-ra begira. Lehenik eta ben, nola ez, adimen artifiziala, aipatzen da hype izatetik estrategiara pasako dela, batetik integratu beharko delako, edo integratzen ari garelako dagoeneko komunikazio prozesu guztietan, bestetik klik gabeko kontsumo batera garamatzarlako, suposatzen dut zuen webgunetan edo zuen bezeroen webgunetan dagoeneko nabarituko zenutela trafiko jetxiera bat, eta azkenik adimen artifizialaren eta SEOaren arteko elkarlan batera kondenatuta gaudelako, eta nolabait geo eta SEO estrategiak plantatu beharko ditugulako. Eta hori ilustratzeko datua, aurten Reutersek eta Oxfordek duten argitalpenean, aipatzen da bigarren posizioan edo bigarren sailkapenean bigarren postuan adimen artifizialako plataformak daudela YouTuberen, bideoaren azpitik. Bigarren joera 2026-erako komunikazio humanoago bat. Hemen zenbait adituk aipatze dute sortzaileek eta influencerrek komunikabideen kaltetan jardungo dutela, nolabait sortzaile eta influencerri aitortza gehiago egingo diogulako edo konfiantza gehiago ematen digutelako ulertuaz humanoagoak direla eta iruditzen zait erronkan potente bat daukagula. Eta bestetik audientziak balioa erreala den hortan edo kredibilitatea daukan hortan jarriko duelako. Hirugarren joera aipatzen dena beste behin bideoena da, baina kasu honetan bideo motzak eta eduki mikroak aipatzen dira, shortak, tiktokak, metrikulek esaterako dio bideoen argitalpenek 153 hobetze dituztela, egin dutela gora azken urteetan, eta datuak, inpresio eta biztaratze datuak, 174 eta 152 hobetzen dutela, eta 5 joera nagusitan planteatzen du, eta hemen ere, 11 dira euskal markak hori egiten ari direnak, ez? Eta azken joera, hiperpersonalizazioarena. Oso lotuta humanoago izatearekin, baina baita ere nolabait nitxoko komunikazioa lortu ahal izatearekin eta audientziara hobeto heltzeko kapazitatearekin. Metrikulek adibidez planteatzen du nitxo desberdinetarako edukia sortu beharra LinkedInen, eta bukatzeko ekarri dut adibide bat, iruditzen zaidala hau oso ondo lortu dutena dela Boldamek egin duen azken kanpaina, kasu honetan ez dut uste Euskal Herrian, suposatu dut Euskal izan dela, ez dakit, baina Euskal sortzaileekin egindako kanpaina bat ekarri du. Oker Espanago Arregi gurik egin du bideoa, eta kontuk egin du irudi bat, mural bat egin da, lettering guztia lekunak egin du. Iruditzen zait, kapaz izan direla, ulertzen dut nazio mailako estrategia bat, kasu honetan hemen kokatzen edo tokiko hemen egiten. Eta nola aurkezpen guztia pasako dizuen, hemen jasotako bibliografia guztia. Hauxe, nire partetik esan barrekoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabi. Eta Maialenen txanda, segidan, Xabik azaldutako aldaketa guzti hauek komunikazio agentzia eta estrategietan izan duten eragina ezagutzeko aukera izango dugu berarekin. Komunikazio arloan prestakuntza eta esperientzia zabala du Maialen Odriozola Martijak. 37 urteko Zumaiar honek kazetaritza ikasi zuen EHUn. Eta mundu digitalean eta markagintzaren esparruan espezializatzen joan zen ondoren, multimedia komunikazioan masterra, web horrien eta sozial media planen diseinua eta markagintzari lotutako branding pro ikastaroa egin zituen. 2014an hasi zen Sorlan agentzian lanean, Durangoko azokako komunikazio arduradun gisa eta geroztik bertan egin du ibilbidea, bezero komunikazio aholkulari eta kanpaina ezberdinetako koordinatzaile batez ere. Bezero horien artean daude besteak beste Euskal Sagardoa, Fagor, Michelena, Euskaraldia, AEK, Durangoko azoka eta baita hainbat erakunde publiko ere.
Bueno, kaixo, arratsalde on guztioi, eskerrik asko Nortasuna Sareaneko gonbidapenagatik eta eskerrik asko zuei gaur hona etortzeagatik. Galdera interesgarriak planteatu dizkigutenak antolakuntzatik. Zenbat aldatu da komunikazioaren mundua eta ze eragin izan du horrek komunikazio agentzietan. Dena den, uste dut beste galdera bat ere egin behar dugula aurretik. Zenbat aldatu da mundua azken urteetan, beste hainbeste komunikazioa ere bere beharrei erantzuteko. Gure alderak hau, dana ez dela aldatu kolpe baten, kapaka baizik. Baina tira, arimen artifizialaren garapenarekin aldaketa guzti hauek bizkortzen ari dira. Komunikazio agentzietan ere aldatu dira gauzak. Azken hamarkadan esaterako, zorlanen talde digitala asko indartu da. Batetik, erabiltzaileen esperientzian arituak, estrategia digitaletan, eta komunikazio kanpainatan ere aldatu dira gauzak. Lehen, papera eta espota eta ziren nagusi, eta orain, diseinatzaile grafikoek hasieratik euskarri hibridoetan pentsatu behar dute. Eta kreatiboek, espotaz gain, eduki labur eta multifragmentatutan, Igorrek ondo azaldu duen bezala. Dena ari da aldatzen, perfil guztiak ari gara egokitzen, baina dena den nik ustet kanalak, euskarriak, plataformak, izugarri aldatzen ari barira ere, komunikazioaren oinarrizko egiturak bere horretan jarraitzen duela hein handi batean. Eta agian hor dago gakoa, ez da? Komunikazio on baterako behar ditugunak, antzekoak izaten jarraitzen dutela. Hau da, kontestua ondo ulertzea, kontakizun koherente bat eraikitzea, eta baita ere, gizartearekin harremanak eraikitzea. Eta hor kokatzen dut baita ere, markagintzaren garrantzia. Gaur egun, mota eta tamaina guztietako enpresa, erakunde, elkarte, mugimenduk, gero eta presenteago dute markagintzaren garrantzia. Honetan ere, asko evoluzionatu dugulako, komunikazioan dugun ikuspegi edo kulturan. Esan izan oira eta ziur entzun dezuela, Euskal Herrian, enpresetan eta erakundeetan asko egin dela eta gutxi komunikatu, ero komunikazioari ez zaiola behar besteko garrantzia eman. Eta, kasu batzutan, pasatu izan zaigu, igual enpresa edo erakunde bat etortzea eta esatea, logo bat behar dugu. Eta ze posizionamendu, ze lortu nahi duzu, nora iritsi nahi duzu, pixkat lanketa horrekin, logo baten atzean dagoen lanketa hori guztiakin, harrituta gehatzen ziala. Egia esan, oain beste puntu baten gaude. Oain premisa beste bat da. Nola izan ezagutuak 0,1 segunduan kasi zure marka, logotiporik ikusi gabe. Gaian sartzen joateko ariketatxo bat ero ekarri dut. Aber ezautzen diteun marka hauek, ezaugarri ezberdinen gatik logotipoa ikusi gabe. Etxekoekin hasiko gea. Ritual itxura hartzen dutenak daude, eta baita kontzeptu batek eramaten gaituna markara. Kanpoko adibide batzuk ere ekarri diteu, forma eta kolore batek ezberdintzen ditunak, ero baita testura bat indutenak ezberdintasunaren ikur. Eta esaldi hau esaten badizuet, gustoko duzu giratzea, zein datorkizue burura. Ariketa divertigarria da, baina amaitzen juteko, soinu bat ipiniko deu, aber ezautzen dezuen. Unibertso potenteak osatzea da gakoa. Nire atzetik datozen mituaroa Zirfeiz ETBek baita ere lan handia egin dute markan, ezta? Unibertso potenteak osatzeko, koherentziak sistematikoa izan behar du. Errepikapen disiplinatua hain berdeu, markaren lurraldea ondo definitu eta simbolotik harago doan komunikazio grafiko eta hitzezkoa sortu.
Esaten deu, logoak ordezkatzen gaitula, baina markak egiten gaitula. Hartutako erabaki estrategikoek, ireiek, asoziazioek, kulturak, unibertso bizualak. Horrela pentsatuta, denak komunikatzen du eta guztia hartu behar dugu kontuan. Bai gure egoitza fizikoak nolakoak diren, baita gure lantaldeak nola jokatzen duen, eskaintzen dugun horren kalitateak, webguneak funtzionatzen duen edo ez, enpresaren egitura motak, ordezkarien rolak, denak eraikitzen du pertzepzio bat gugan. Azkenean, azkenean, egunaren amaieran, marka da egiten dugun guzti horren batura. Eta horrek esan nahi du, kanpora begira aktiboki egiten dugun komunikazioa, baina baita zerbait utzala iruditu altzaiguna, adibidez telefonoko erantzungailu automatikoko mezua. Horrela pentsatuz gero, erabaki asko baldintzatzen ditu markak. Ze posizionamendu lortu nahi dugu, zein da zen nahi dugu, pertsibituak izan premium bezala, ala masa artikulu bezala. Norekin aliatu nahi dugu, balore jakin batzuk dituenekin, errekonozimentua duen erakunde batekin, zerek ematen dio balioa eta zerek kentzen dio balioa gure markari. Nola irudikatzen dugu gure marka hemendik 5-10 urtetara. Zere taldei buruzko galderak ere erantzun behar ditugu. Norentzat ari gara lanean eta ze funtzio bete nahi dugu beraien bizitzetan. Ero baita, promesaren ingurukoak. Ze espero dezake jendeak niretaz beti eta zertan ezin dietutz egin. Ze tonotan hitz egin behar dugu, ze imaginariokin nahi dugu lotzea gure marka, eta harremanak epeluzekoak nahi ditugu ala unean unekoak. Guzti honekin marka ja ez da irudi bat edo rekurtso bat gure marka irudia erakusteko. Guzti honekin marka bihurtzen da gure jokabidea baldintzatzen duen zerbait. Eta orduan bilakatzen da hain zuzen ere aktibo garrantzitsu. Are gehiago, bizi dugun multikrisi garai honetan, non gauzak azkar ari diren pasatzen, zailaran zer datorren asmatzea eta zarata handia dagoen leku guztietan. Hor daukagu sare sozialen kasua. Ez gaude inondik inora behaien hegemonian amaieran, baina bai dago jende multzo bat, ero tendentzia bat ero, pizkat bere burua kontrolatu nahi duena, o apur bat desengantzatu, izan gehiagizko konsumoak dakartzan osasun arazoengatik, eztabaida toxikoen normalizazioegatik, ultraeskuinak espazio batzutan duen gorakaragatik, edo besterik gabe, horretan ematen duten denbora beste zerbaitetan pasa nahi dutelako. Orduan, ez gaude inondik inora beraien amaieran, baina, gaude, konsumoa ohitura aldaketa baten hasiera izan daiteken zerbaitetan. Jarraituko dugu nola joan evoluzionatzen. Beste mota bateko mugarria da adimen artifizialarena. Adimen artifiziala mundua aldatzera etorri da eta markek ere bere botereak baliatu behar dituzte. Zorlanen esaterako, oain proiektu bat dakau oraiekin elkarlanean, aztertzen duna marken erreputazioa erabideetan denbora errealean. Izan ere, adimen artifizialak asko lagundu aldigu segmentazioan, mapeoan, analizian. Egia da, oso generikoa dela eta zehaztasunak batez ere nitxoen kasutan guk eman behar diogula. Egia da baita ere, adimen artifizialak ez dula gure markaren bizioa zehaztuko, ez ditula gure partez erabaki estrategikoak hartuko. Eta garatzen dijoan enean ere, aurrein berko dio planteatzen ditun erronka etiko legalei. Baina, eta baita, xehetasun teknikoi ere, nire horretik adira ziren bezala, oain, SEO-ari, geoa gehitu behar diogu, adimen artifizialaren bilaketetan, gure posizioa ona izateko. Denaren, ideia batekin itxi nahiko nuke nire hitzartze hau. Garai, konbulso, mugitu, hauetan, pertsonok, erakundeek, enpresek, harremanak iraunkorrak bilatzen diteu. Aldela konfiantzazkoak eta prebizibleak. Eta horretarako gakoa ez da aldatu.
markagintza bere osotasunean lantzea. Ez soilik irudi errekurtso bat bezala, baizik eta jendearen buruetan sortzen ari garen esanahia. Orduan, zenbat aldatuko da mundua hemendik aurrea? Auskalo, historialari batzuek diote, belaunaldi bakoitzak aurrekoak baino aldaketa gehiago biziko dituela. Bola magikorik ez dugu, baina bitartean, ari egon, entzun, partekatu eta etengabe formatu. Sorte hon eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Maialen. Eta podcastetan ere jarri nahi izan dugu arreta, 10 100 dira gaur egun dauzkagun aukerak, baina nola gertatu da hau? Irratitik podcastera egindako bidaia azalduko digu Ainoak. Donostiako Gros auzoan jaio zen Aino Etxebeste Arruabarrena duela 60 urte. Kazetaritza eta filologia ikasi zituen eta berak dioen moduan kalean trebatutakoa da. Bere lehen lan esperientzia Euskadi Irratian izan zen. Euskarazko albistegietan egin zituen urte asko. ETB-n esaterako, 1981 urtean eguraldia iragartzen zuen aurrenengo pertsona izan zen. Irratitik podcasterako jauzia barru-barrutik bizi izan du. 2019an hasi zen erronka horrekin, eta 2021an jaio zen EITB podcast webgunea. Podcast natiboekin eta irratitik zetozen audio zatiekin. Duela urte bete pasatxo sortu zen WOW plataforman podcastak koordinatzen ditu. Merkatuan dagoena ikusi, entzun eta jarraipen osoa egiten die, sareratzen diren arte. Arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko Nortasuna sarean eta punturi aukera hau emateagatik eta zuei entzutera etorri zeraterako. Eta hain zuzen ere nik entzumenean jarriko dut arreta. Hori da nire esparrua, nire eskarmentutik hitz egiteko eskatu zidaten eta esanien horrela baldin bazan baietz. Teorizatzeko tarte askorik ez dugu izaten, erredakzioan bai asko teorizatzen dugu, baina ez modu akademikoan. Beraz, nire eskarmentutik, esan dizuete, 60 urte bete ditu dela, beraz, historia txiki bat egingo dugu, zuetako askok ezagutzen duzuena, eta behar bada, beste batzuk tramankulu hauek Sant Elmo Museoan bertan ikusiko zen dituzte. A ber. Hau da fosil bat, baina hau da, edo horrelako bat zan gure etxean zegoena. Sukaldean kokatuta zegoen, han entzuten genuen guztiok. Ez alperrik gure aitak irratia euskeraz egiten zuen sasoi hartan, Maria Dolores Agirrerekin, Baxerrirekin, Manu Añatebiarekin eta Enrique Zurutuzarekin. Eta ziurrenera denean sartuko zidaten zerbait. Irratira eramaten dituzten oso txikitan, eta behar bada hori geratu egingo zitzaigun. Gero, beste modelo bat izan zen, eta ziurrenera honetan, 76an entzungo genuen 24 orduak euskaraz, 50 urte beteko dira hilaren 27an. 1976an gertatu zen hori. Ordura arte euskarazko irratirik ez zegoen, eta 24 orduko alegina egin zen. Aurrerago, hau transistore bada, horrelako bat oparitu zidaten niri jaunartzerakoan. Eta egia esan ondo etorri zitzaidan, ze handik pare bat urtera edo hepatitisak jota hilabete batzutan egon nintzen noean, eta orduntxe uste dut engantxatu egin nintzala. Aurrerago, horrelakoak zeuden, honek grabatzeko aukera ere ematen zuen, eta horrelako bat zegoen ni Euskadi Irratira iritsi nintzanean. Grabatzeko aukera ematen zuen, beraz, beste irrati batzuk grabatzen genituen guretzat iturri izan zitezkenak, referenterik ez zegoelako euskeraz. Eta horrelako baten bitartez, entzuten genuen kompetentzia edo grabatu eta gero arretaz entzun gauzak. Esaten dizu edan bezala ez zegoen referenterik. Aurrerago, autoa izan nuen,
ordu asko pasa izan ditut autoan zuek bezala, eta horrelako irrati batean entzun izan ditut informazioak eta gauzak. Eta gero, sakelakoak hasi ziran, eta antzeko bat izan nuen, erosi nuen irratia zeukana, bada espada. Gero, esan beharrik ez dago zeinek, sagar hori ikusten dezue, iPod izeneko gauza bat asmatu zuten, 2000 urtea izango zen, Estatu Batuetan, eta honek mugarri bat jarri zuen. Zergatik, zuk ja nahi eran gauzak entzuteko modua izan zenuelako. Zuk egin behar zenuen aukeraketa, eta gero joaten zinean nahi zenuen lekura, eta han entzuten zenuen zuk aukeratutako hori. Beraz, nahi eraneko irratia ez dut esango, baina bai audio aukera izan zen. Eta gero, horrelakoa, modeloa gora bera, kolorea gora bera, danok daukagu, eta gaur egun hortik egiten dugu guztia. Hor dauzkagu aplikazioak, hortik entzun liteke irratia, eta bar, eta bar, eta bar. Ez izuet esango, ez dakizuenik. Bueno, nola nahi, irratia eta podcasta gauza bera dira? Ez, niretzat ez dira gauza bera inundik inora. Irratiko gauza batzuk podcast bilakatu daitezke? Ziurrenera bai, bilakatu daitezke, baina landu egin behar dituzu. Irratikoa aireak eramaten du, eta podcasta geratu egiten da. Eta nik usteet horrek gauza asko baldintzatzen dituela. Gailuak eta markak eta gauza guzti horiek badaudela esan dizuet, baina nahi dudanean, nahi dudana, nahi dudan bezala, nahi dudan lekuan entzuteko aukera horrek, aukeraketa bat eskatzen du. Eta horren aurrean, irratiak ezin du konpetitu. Hor, zure bakardadean zaude aukeratzen. Gero pasatzen da askotan, Netflixen edo Movistarren edo beste horrelako plataformatan bezala, aukeratzeko asko dagoela, eta horretan pasatzen dugula denbora handia asko, luze, eta askotan aukeratzea bera ere kosta egiten dela. Baina hortarako daude, biltegiak, erantzgailuak, eta tematikak, eta bar, eta hor norberak egin behar du lana. Orduan, horrek baldintzatzen du dena. RSS jario bat behar da, eta RSS jario hori sortzen duenak, errazten dizu bidea, baina aukerak eta zure esku geratzen da. Eta horrek gauzak asko aldatzen ditu. Gaur egun badaude erantzgailu asko, aipatu dugu Wow, aipatu ditugu podcastetako dauden beste plataforma askok, argiak dauzka bereak, berriak, erakunde bakoitzak bereak, baina horrek ere merkatuan jartzen ditu gauza asko. Eta orduan aukeraketa hori egiteko bideak norberak egin behar ditu. Eta horre lana zuen aldean geratzen da. Beraz, momentu honetan irratiaren eta podcasten artean, nik uste dut bi bide oso diferente zabaldu direla. Irratia eta podcasta leian daude? Ez dut uste. Guk erredazioan elkarrekin egoten gera danak, eta ez daukagu leiarik sentidu horretan. Momentu batzutarako aukeratu dezakezu gauza bata, eta beste baterako bestea. Mugarriak 2019an egon zen, multimediako edukiak tarteko, sareak irabazi egin zuelako. Eta hor konsumoa gehitu egin zen, sareen bitartez, irrati generalista edo telebistako edukiekiko. Gaur egun, Edison Researchek Estatu Batuetan beste mugarri bat jarri du, 2025an dirudienez, egin duten neurketaren arabera, eta sinistu egingo dut, podcasten konsumo orduak gehiago izan dira, irratiko konsumoarekiko. Beraz, hori ere beste mugarri bat izango da. Hortik aurrera gauzak nola evoluzionatuko duten? Urteek erakutsiko dutela esango dizuet. Zertarako sortu zen podcasta, ezta? Entzuleak zer entzun erabakitzeko lehen esan dizuedan bezala. Baina niretzat podcasta genero bada. Irratia gauza bada eta podcasta beste gauza bat. Nik literaturaren adibidea jartzen dut. Dana da literatura, baina eleberria ez da poesia.
Eta ematen du, egiteko moduetan, askotan gauzak nahastu egiten ditugula. Eta nik uste bereizi egin beharko genituzkela. Horretarako, nik mugarri batzuk badauzkat, edo egiten batzuk badauzkat, ez? Atemporala behar du izan, podcastaren edukiak. Orain gotasuna ahaztu egin behar da. Zergatik, hain zuzen ere, iraunarazi behar dugun eduki badalako, besteak beste. Pentsatutako eduki bat izan behar du. Prestatutako eduki bat izan behar du. Postproduzitutako eduki bat izan behar du. Ondo lokutatutako zerbait izan behar du baita ere. Ondo entzun behar dan kontu bada. Ze gaur egun, eta WhatsAppean, eta beste modu askotan, biderbiri emate zaio oso errez. Eta edukiak entzuten dira oso azkar. Baina podcastak behar du baita ere berezkotasun hori, ez? Nik entzuten ditut gauza asko oso leku txarretan grabatutakoak. Nik audioari garrantzia handia ematen diot. Iruditzen zait ondo entzuten danak, badaukala beste patza bat baita ere. Eta gero, edozeinek egin dezake podcast bat? Nik uste dut ez da ere. Eta erakunde bakoitzak bere podcasta baldin badauka, askotan entzuten ditugu gauza trakets xamar egindakoak. Ez da gauza handia behar podcast bat grabatzeko. Norberak bere etxean grabatu dezake, mikrofono xume batekin, eta gero sareetara igotzeko ere ez da gauza asko jakin behar. Agregatzaileak hor daude. Baina horrek beste gauza bat ere jartzen dit buruan. Eta da, egiletzaren adibidez ez? Egiletzarena. Alegia, zuk agregatzaile batera iotzen baldin badezu eduki bat, noren esku uzten ari zara zure edukia? Uste horrek gogo eta pixka bat ere eman behar duela. Merkatua. Nola dago merkatua? Dana gabiltza gazteak arrantzatzen. Etengabe entzuten dedan kontu bada, irratiarenak egin duela eta agortzear dagoela. Nik ez dut uste, hori horrela da nik, irratia momentu batzutarako da, podcasta beste momentu batzutarako izan daiteke. Danak gabiltza gazteen bila, baina hor nik uste dut ere egondala mugarri bat. Eta izan da, ez gerala aurretaz gogoratu urte askotan zehar. Ez dizkiegu eman edukiak, entzutekoak, dana pantalla baten bitartez dator, eta zuk pantalla bat norbaiti jartzen baldin badiozu, bizta ara joango zaio. Ez badezu entzuten, umetan, gerora ez dezu entzungo. Beraz nik eskatzen dizuedana da entzuteko eta irudia zuek jartzeko. Uste dut gaur egun altxaburua mugimendua dagoeneko, eta behar bada aurki eukiko dugula baita ere audioari lotutako antzerako mugimendu bat. Akademia sortu berria da, estatu mailakoa, eta ez dakit zer nolako ekarpena egingo duten. Baina tira, behintzat mugimenduak hasita daude. Galdu egin dut nahi dena, baina jarraituko dut, iruditzen baldin bazaizue. Podcastak ematen dizun aukera, da streamingez jarraitu dezakezun zerbait dela, play zerrendak egin ditzakezula, arpidetu zaitezkela, ostean, OTT batean baldin badago edo dan nadalakoa, analitika egiteko modua izango dela, ikusiko ditu zuze jarraitzaile modu dauzkazun, eta horrek ere aurrera begira emango izkizu beste datu batzuk jakiteko jendeak nun jartzen duen interesa eta nunez. Orduan, baliabide guzti horiek ematen dizkizu, irratiak ematen ez dizkizunak. Eta podcasta edo bideo podcasta. Hori da gaur egun dagoen beste zalantza nagusi bat, eman dizkiguten datuetan, bistakoa da bideo podcastak hartu duela garrantzia handia, eta jarraitzaile asko dauzkala, eta bar. Baina, esaia zuen mesedez, YouTube jarri eta paseatzera ateratzen zaretenean, pantailari zenba denbora begiratzen diozu, Zenba denbora daukazue eguneko 24 ordu horietan
pantalla bati begira jarrita egoteko. Eta emango dizue datu bat. Gaur egun, YouTuberen konsumoa apuntatuta daukat, aber papera ere galdu ote dedan, baina uzten duen arrastoa, zati bost, da podcast bat, entzuteko podcasta eta ikusteko podcastaren artean arrastoari dagokionez, 5 aldiz biderkatzen da. Uste dut hori ere gogoetarako puntu bat badala. Bueno, apuntea galduet, ikuste duzuten bezala. Adimen artifiziala beste puntu horietako bat, eta aipatu dituzte bai Maialenek eta bai Xabik adimen artifizialaren kontuak. Nik adibidez, Juan Carlos Ortega ezagutuko duzue pentsatzen dut, ez? Juan Carlos Ortegak erabiltzen du adimen artifiziala, jolas bezala, bere elkarrizketak planteatzeko, eta bar, eta bar. Podcast gintzan sartzen ari da baita ere. Ahotsak klonatzeko erabili izan da, eta beste hainbat gauzetarako. Baina hor ere, etikaren mugekin nik uste dut oso puntuan egon behar degula. Karatulareak egiteko ere erabiltzen da, adimen artifizial hori, karatulak eta irudimena ere erabili behar dira audioari maketazio txukun bat emateko esango dugu, rilak egiteko eta bar. Orduan, markak hor daude, OTT-ak hor daude, agregatzaileak hor daude, merkatua hor dago, eskaintza oso zabala da, baina etorkizunean gauzak nola izango diren, ez dakizuek antzematen duzuen, nik ez. Nik behintzat, pentsatzen dedana da, irratiak jarraituko duela, podcastek jarraituko dutela, baina biek elkartzeko modu bat ere izan dezaketela etorkizun hurbilean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ainhoa. Eta azken hitzaldia Itziarren eskutik, etorriko da, interesa sortzaren garrantziaz arituko zaigu, proiektu zehatzetan egun erabiltzen diren komunikazio eren bitartez. Nafarroa arenan danbatekoa eman aurretik iritsi zen Itziar Lamarka Arrizabalaga zetak proiektura. Gros auzoan jaiotako 26 urteko donostiar honek Bartzelonako Pompeu Fabra Unibertsitatean egin zituen ikusentzunezko komunikazioko ikasketak eta hasiera batean gidoigintzan eta zinema proiektu propioetan abiatu zuen bere ibilbidea. Baionako EITB-ko kazetari moduan aritu zen ondoren eta duela urte eta erditik zetak proiektuko komunikazio arduraduna da. Bitarte honetan Mitoaroa 2 Zeitfesten 4. edizioa eta Mitoaroa 3 aurkezpenaren komunikazioa tokatu zaizkio. Bueno, kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko gonbidapenagatik eta etortzeagatik. Uste dut aurkezpena egin diatela, baina azalduko dizuet pixka bat zertaz hitz egin nahi deten. Ni esan duten bezala hasi nintzen zetakekin lanean duela urtebete eta pixka bat gehiago, eta bideo horretan tokatu zait, hori Zeitfest eta Mitoararen komunikazioa eramatea, eta momentu honetan eskuartean deten proiektu handiena da Mitoaroak ekain honetan, Mitoaroak zetakek ekain honetan San Mamesen eman behar duen kontzertua. Eta iruditu zait, zentzu horretan, agian rezientena delako eta ziurrenik handiena, pixka bat horri buruz hitz egin nahi nuela. Eta hasi nahi zenean, hitzaldi hau pixka bat ekartzen paperera, adostu genuen, deituko genuela, interesa sortzearen garrantzia, eta konturatu nahi agian pixka bat gehiago dela, interesa mantentzearen garrantzia. Ibili naiz bilatzen zer irakurri, pixka bat komunikazioaren inguruan, zeni, esan duten bezala, nahiko berria naiz honetan, eta nik ere asko ez dut teorizatzen. Eta asko azaldu zaidan kontzeptu bada arretaren ekonomia. Eta hemen uste dut, etorriko naizela, nire kideek aipatu dituzten gauza asko reafirmatzera. Baina,
Bueno, gaude momentu batean, non ditugun eduki pila bat, input pila bat, demora guztian ari geran jasotzen informazioa, eta oraintxe bertan konsumidore bezala, nik bertan nabaritzen dut, gure arreta mantentzeko ahalmena dela oso txikia. Eta batez ere kalitatezko arreta emateko ahalmena proiektu bati, eta hori proiektu artistiko edo kultural batean garrantzitsua da, ez? Ez da berdina, ez dezu nahi bakarri jendeak entzutea zure kontua, nahi dezu publikoa gelditzea hor eta etortzea zurekin bide osoan zehar, ez? Esaten detena, nik minutu batean Instagramen, eta Instagramez hitz egingo dut batez ere, ze hori da nik gehien erabiltzen detena, bai, konsumidore bezala eta lanerako. Baina, Instagramen minutu batean ikusi ditzaket 15-30 bideo. Baina, zenbat aliz sartzen naiz bideo hori goduen perfilera ikusteko zer egiten duen benetan perfil horrek, edo perfiletik pasako naiz Spotifyera ikustera artista horrek zer egiten duen. Eta bideo batek zenbatetan eramango nau joatea artista horren kontzertu batera. Ez da pasatzen ia inoiz. Eta, bale, agian zure bideo bat viralizatzen da, baina horrek zenbateko arreta ekartzen dio benetan zure proiektuari. Pixka bat horri buruz hitz egin nahi nuen, ez? Kontekstua jartzeko pixka bat, Zetak Nafarroako musika proiektu bat da, euskeraz egiten du, 6 bat urte daramatza, eta 2025ko urtarrilean aurkeztu zuen lehenengo aldiz mitoaroa bat. Formatu handiko kontzertu bat da, nahasten dituena musika alde batetik, klaro, eta gero fikziozko narrazio bat, istorio bat. Eta hori errepresentatzen du aktoren bidez, Nafarroako landa inauterietako pertsonaien bidez, bada zerbait bastante kuriosoa, ez? Urtarrilean egin zen lehenengo kontzertua izan zen Iruñean, Nafarroarenan, eta orain ekainean egingo dugun honetan, egingo da 2 aldiz San Mames. 2 Nafarroarenak ez dute betetzen San Mames bat. Eta izan da urtebeteko denboran. Orduan, hasi naiz pentsatzen, nola azaldu behar dut nik nola izan den arrakasta hau, edo zer egin duen komunikazioak arrakasta hau lortzeko. Ez dakit. Hasi naiz irakurtzen, eta pentsatu dut bitu. Hoberena da nire esperientziatik, ari naizelako ni ere komunikazio mundua deskubritzen eta Zetak deskubritzen eta mitoara deskubritzen ari gara Zetakeko lantaldeko guztiok. Pixka bat, errepasatzea, nola izan den orain arteko bidea, eta zer ikuste duten benetan, erraztu digun bideo hau edo eraman gaituen onera, ez? Hasteko eta behin, iruditzen zait garrantzitsuena dela, proiektua interesgarria dela. Esan nahi dut, komunikazioak ezati handi batean aportatzen du, baina proiektua ez balitz izango interesgarria, nik enuke ezer eukiko egiteko. Mitoaroa, esan detena, ez? Landa eremuko inauterietako pertsonaiek, fikzioa musikarekin uztartze horrek, publikoari interesa sortzen dio. Nafarroarenan egon zen publikoari gustatu zitzaion kontzertu hori, eta atera zenean gogoa zeukan urrengo bat ikusteko. Eta hor, sartuko naiz, pixko bat markaren inguruan, hitz egitera. Zetakek adibidez badauka marka errekonozible bat Euskal Herrian. Daukagu, hasteko eta behin, tipografia propio bat, eta hori ja badaga zerbait, baina gero daukagu artistaren irudia. Daukagu azkeneko diskan aztilenen erabiliz ziren landa inauterietako maskara batzuk, eta gauza horiek joan dira lotzen Zetakekin. Eta nik uste dut publiko generalak lotzen dituela, ez? Baina mitoaroarekin pasatu da antzeko zerbait oso denbora gutxian. Mitoaroak dauka hizkuntza bat, jendeak espero du zerbait kontzertutik, dauka tonu bat, misterio bat, unibertso propio bat sortu du, batez ere fikzioarekin lotuta, ez? Badagoelako mundu propio bat, mitoaroan zer pasatzen den, zer pasatu zen aurretik, zer pasatuko den ondoren, jendeak errekonozitzen duena eta identifikatzen duena markarekin. Ez. Enaiz iritsi orain dikorrea. Eta hori baita ere, unibertso partikular hori sortzea iruditzen zait oso garrantzitsua, eta nire kasuan nik egin behar detena da, komunikazio guztia busti marka horrekin, edo iruditeria horrekin, edo jendeak erraz identifikatuko duen zeo zer horrekin, ez? Jendeari zer gustatzen zaio mitoaratik, komunikazioak ere hortik jo behar du. Baina orain datorrena, bale. Lortu dezu arreta eta jendeari gustatu zaio, eta eukidezu kontzertu bat, eta hurrengoa dator. Nola egin behar dugu publikoak kaso gitu, publikoak horregon nahi izateko? Esan detena.
publikoaren denbora eta arreta dagoen gauza garestien oraintxe bertan. Kostatzen du lortzea izugarri. Orduan, daukazun momentua aprobetxatu behar dezu. Eta hor, kontestu emateko baita ere guk egon bazerate kontzertuetan, edo ikusi badituzue, jarraitu badezue gure mugimendua, Nafarroaren bertan iragarri genuen Ilunbekoa eta Ilunben iragarri genuen San Mamesekoa, ez? Eta azkenean guzti horrekin, bai, iragarpenak garrantzia handia du, baina uste dut garrantzitsuena dela lortu dugula publikoarekin benetako lotura bat sortzea, konexio bat. Orduan, hainbat pauso banatu ditunik. Hasteko eta behin da arreta piztu, esan detena. Marka interesgarria da, jendeari kontzertua gustatu zaio, guk ETV2 emitituzten kontzertua, hori izan zen puntazo bat, Ilunbekoa ere bai. Ez da bakarrik publiko guztiak, bertan zegoen publiko guztiak ikusi duela kontzertua eta gustatu zaiola. Etxean ere ikusi dute. Komunikabidek zorionez interesatu zaie gaia eta oihartzuna eman digute. Gure sareak ondo dabiltza. Publikoan egon den norbait, etxera joan da eta familiaroi kontatu dio, lagunei kontatu die, lanean komentatu da. Hor, ahozagokoaren indarra kristona da. Orduan, bueno, arreta piztu dugu eta lortu dugu organikoki gure mezu hori edo gure proiektua handitzea nola baitez. Baina ez da berdina, arreta piztu eta interesa sortzea. Hor, asko irakurri ditelako baitare honetarako, irakurri ditu komunikatzaile batzuek esaten zituztenak eta iruditu zait oso interesgarria, badaude batzuk banatzen dituztenak bi narratiba mota. Narratiba emozionala, alde batetik, eta hori izango litzake, musika, kontzertuaren esperientzia, kolektibitate hori, publiko bezala emozionalki konektatzen dezu momentuarekin, gustatu zaizu eta bizi nahi dezu. Baina beste alde batetik dago narratiba soziala edo kulturala. Eta hori da pixka bat, proiektuak konektatzen duela, proiektua bera baina handiagoa den zerbaitekin. Gure kasuan oso argi dago hizkuntza dela. Pelok bertan askotan esan du, elkarrezketetan, euskeragatik ez balitz, elitzakela egongo dagoen lekuan. Eta nik uste dut hori argi ikusi zela adibidez, abendu honetan la revueltan izan ginen, eta gure sareek eman zuten pelotazo bat kristona. Eta izan zen, aktuatu zutelako, eta aktuazioa oso interesgarria izan zen, landaremuko inauterietako pertsonaiekin ere bai, baina gero eraman zuen diskurso bat, eta hitz egin zuen euskeraz, eta seguru nago, Euskal Herritik kanpo interesatu ziren jendeen gehiengoa izango zela, aber zer egiten duen talde honek, aber euskeraz zer egiten den, aber nola sonatzen duen hemengo musikak, ez? Eta, hor lortzen duzu konexio genuino bat. Eta, behin hori lortuta, atentzioa duzu, iritsi gera, berriz, itzuli naiz mitoaroa batera, ez? Egontzera publikoan, telebistaz emititu da, ahozadokoa, mundu guztia mitoaroa. Orain zer? Orain, egin behar dena da, erreztu publikoari aldezun guztia. Zure proiektua jarraituko duen, hurrengo kontzertura joango den, zure musikantzu nahi duen, hori publikoak erabakiko du. Claramente, ez dezu inor konbentzituko zer egitera. Baina, gure arreta horren motza eta gure pazientzia horren urria den horretan, sare sozialekin hori da kontua, egin behar dezuna da, publikoari alik eta gehien erraztu gauzak, ez? Esan ez du kaipatu dezu, ez? 3 segundu aguantatzen du publikoaren atentzioak bideo bat ikusten. Nik bertan, nik ez diot kasi arretarik jartzen ikusten ari naizenarik, eta hontan ari naiz lanean. Ez daukat, eta nik bezala, nire generazioaren 95% ez daukagu pazientziarik benetan aztertzeko zerrari zeran ikusten, ez? Orduan, horrein bat gauza daude. Esaterako, kartel bat egiten dezunean, ez badu jartzen, eta ez dut esaten beti izan behar duenik horrela, baina ez badezu jartzen nola errex eta argi, nola eskuratu ditzakezun sarrerak edo nora joan martzeran edo zer, nik agian sartuko naiz kartel hori ikustera eta esango dut, ke pereza. Eta jazta, galdu dezu hor pertsona horren atentzioa. Triste xamarra da, baina uste dut horrentxo bertan puntorretan gaudela. Baina hori da gauza bat, eta beste gauza bat da baita ere, guk adibidea jarriko dizuet. Ezakit ikusiko dizuen, baina hor, horiek dira guk perfilean jarrita ditugun estekak. Ikusten badezue bigarrena, LinkedIn jartzen du. Hori da aplikazio bat, aplikazio bat webgune bada. Zuk sartzen duzu esteka bat horrea eta itzultzen dizu beste esteka bat. Eta bigarren esteka horrekin egiten dezuna da Instagramen sartzen zeranean, automatikamente ateratzen zaitu aplikazio horretatik eta sartzen zaitu beste aplikaziora. Sezakit fijatzen zeraten, 3. adibidez ez dauka hori. Eta irikitzen dizu YouTube Instagrameko aplikazioan bertan.
nik ez dut ikusten bideo bat osorik Instagram barruan, YouTubera pasaban hau. YouTubera atera ban hau, pues hori, usuarioaren esperientzia da asko zobea, eta igual geldituko zera ikustera bideoklip oso bat. Tontakeriak ematen dute, baina hori, buruan izan, arretaren ekonomia kontzeptua kostatzen du, eta oraintxe bertan horrela gaudela, ez? Eta batez ere hori, zure jarraitzaileek erabaki dute zugan inbertitzea denbora eta beraien atentzioa, egin dezakezun minimoa da, beraiei esperientzia alik eta gehien errestu, ez? Eta hortaz aparte, beste gauza importante bada, atentzio piko bat badin badezu, ikusten badezu jendeak agian berotasuna dezula, mezu bat, ezin dezu, momentu horretan ezin dezu egon beste 15.000 gauza kontatzera. Berriz ere, oraintxe bertan, eta hau esaten da nik usuario bezala, ez daukagu pazientziarik arreta handia jartzeko. Eta gero dator beste gauza bat. Guk izan ditugu aukerak hori, jende askorengan iristeko eta berotasun hori sortzeko, eta hori kristonekoa da, eta badakit proiektu guztiek ez dutela horrelako aukerarik, claramente, eta hori privilegio bat dela guretzat, baina gero beti iristen da puntu bat, non berotasun hori ozten doan, ezin ez du hori mantendu beti, ez? Eta zer egin pixka bat atentzio hori ez dezunean, edo arreta hori mantendu behar dezunean, organikoki denbora luze batean, ez? Hor, iruditzen zai garrantzitsuena dela zure komunitatea ondo zaintzea. Eta, claramente, ekintza organikoek ere laguntzen dute, baina batez ere iruditzen zai dela zure fanak direnak, zuri denbora eta arreta hori eskaini dizun jendea ondo zaintzea eta gertutasun bat adieraztea. Horretarako, lehen aipatu detena, bi narratiben kontua uste dut badela puntu garrantzitsu bat, azkenean, pertsona batekin konektatzen dezulako eta zurekin konektatu duen pertsona horrek euskera dela edo beste edozer gauza dela denbora hori eskainiko dizulako eta bestetik iruditzen zait oso garrantzitsua dela gertutasuna. Berdin, identifikazio hori bilatzeko, ez? Zuk azkenean konsumitzen duzu mugitzen zaituen hori. Helburua da proiektuaren parte sentiaraztea. Horretarako nire gauza favorita oraintxe bertan dira BTS edukiak, eszenatokiatzeko edukiak, ez? Guk egin genuen bideo hau, eta uste dela oberen pasatu dute momentua lanean, bideo hau egiten. Azteko eta behin, niri nahiko berria naizen ez interesgarria egiten zaidalako ikustea kontzertu hauen atzean zer dagoen, ez dauka jende asko aukera hori, ez? Bideo honetarako ideian ikatera nuen Billie Eilischen kontzertu baten BTS-ak ikusten. Ke guai, jartzen zera hori ikusten. Eta beste bat, baitare humanizatzen duelako proiektua. Gu, evidentemente, tensio momentuak izaten ditugu, hemen zaudeten batzuk badakizue. Tensio momentuak egoten dira horrelako proiektu batean, eta normala da, eta hemen bukatu genuen ensaiatzen hor jartzen duen orduan. Nik uste publikoak ere apreziatzen duela hori ikustea. Eta ikustea benetan zer dagoen horratzean, jendea lanean ari dela, eta nola geran ez, lantalde barruan. Orduan, horrelako gauzak erakustea iruditzen zait positiboa dela. Eta gero uste dut oso garrantzitsua dela naturaltasuna komunikazio osoan zehar, geroz eta gehiago orain. Aipatu da baitare aurretik, jendea ari dela, sareetan pixka naturaltasuna, gehiago fiatzen dela sareetan geroz eta naturalago den horretaz. Nik ikusten dut tendentzia bat, oraintxe bertan irudiak ari direla saiatzen sortzaile asko, irudiak ez izaten prozesatuak, izan daitezela zuzenean mobilarekin grabatzen dituzunak. Zedenek egiten dugu hori. Eta balin bada oso editatuak, koloreak, igual atzerak ematen diola jendeari, jendeak nahiago duela eduki naturalagoa, gertuago dagoena zure esperientzia propoetik. Berdin gertatzen da mailinekin. Nik jarretzen dut tipo bat Gile Collado deitzen da, eta hauetako guru bat azaltzen duena, las mejores tendencias de redes sociales, y haz esto y haz lo otro. Interesgarria, baina berak bidaltzen dituen mailinetan fijatu naiz, eta dira, kontatzen dizu, ze ari den egiten bera egunean, tipo bere semeari atera zaiola hortz bat. Eta gero kontatzen dizu berea, baina eske, egia esan, nik askoz gustorago irakurtzen dut hori, eta ez iristen zaidan mail bat, robot batena bezala, edo mail korporatibo bat. Geroz eta naturalago izan, geroz eta errexago da identifikatzen proiektu horrekin zure burua, ez. Eta hor baitare, Xabi, zure kronograma horretan ikusi dut baitare, ezakit zer zen. Tendentziak aldatzen ari direla naturaltasunera esan nahi dut, eta bai, oso kontsumo askarra egiten dugu denok,
Baina adibidez orain ikusi dute hor argazki horretan Substack. Eta da Twitter bat, baina tekstu luzetarako. Enik egia esan 2 astetara desinstalatu nuen, ez nukalako pazientziarik, baina jendeari da itzultzen horrea. Eta uste dut hor badagoela, hori, agian eduki motzontaz nazkatzen ari den jendea, inteligentzia artifizialarekin berdin pasatzen da. Neri ari zaizkit ateratzen, ahora para crear 100 vídeos en 2 días, porque usa esta aplicación en la otra. Baina eske, fijatu animazioan, geroz eta animazio gehiago eskuz eginda, sareetan ere bai. Jendeari da itzultzen organikora eta artesaniara. Ni badak, hau pixka gehiago da, niri ateratzen zaizkidan gauzak, ez fiatu gehiagi. Baina interesgarria iruditzen zait hori ere. En fin, hau guzti eta gero. Bueno, iruditzen zaidala gure sektorean asko dela probai error. Claramente, jakin bar dezula ondo, eta zuek ere aipatu dezu ez zure proiektua zein den, ez da berdina. Nik badakit proiektu artistiko bat denez, askatasun handia detela, gauza berria probatzeko, gauza divertigarriak egiteko, BTS-a, bestea. Hor asko jolastu dezake dela, eta ez dela berdina izango mekanika piezak saltzen dituen enpresa batentzat, baina, bueno, beti bilatu daitezke gauzak, eta konsumidore bezala beti ikusiko dezuzuk, zuk zer konsumitzen dezun, eta giatu zaitezke pixka bat, gidatu dezakezu zure burua pixka bat horrekin, ez? Ikusten zer interesatzen zaizun zuri, ondokoari ere interesatuko zailarako. Eta hor, azken gomendapen bat, azken aldean biziatu naiz pila bat Instagram kontu batera deitzen dena Los Escobedo, da familia bat egiten dituena konserbak, Santanderren, pero konserbas de atún y sardinas eta olako gauzak. Sareak dira brillanteak, eta bidaltzen dute mezua hori, dira familia enpresa bat, importantea dela bertako produktua konsumitzea, da oso divertigarria ikusten, eta hor, claramente asmatu dute, beraien identitate hori edo sareetara pasatzen eta entretenigarria egiten. Egia da, polemika asko daudela. Ez dakit, beti aipatzen da, ez? Sustatzea konsumo mota hau nola izan daiteke, agian ez da oberena, nik nabaritzen den ere burua atrofiatzen ari naizela pixka bat, baina azkenean oraintxe bertan informazioa hor dago, eta nik uste dut hartu dezakezula autu bat, jakinda ze medio dituzun egiteko beste komunikazio mota bat, ez? Eta hor tendentziak ere badaude. Jendeari geroz eta gehiago interesatzen zaio sareetan ere eduki kulturala eta eduki edukatiboa jasotzea. Gauzak ikastea generalean. Pixka eta adoptatu behar duzu zure egiteko modua, baina interesak hor jarraitzen du. Beraz, bueno, lortzen badegu hori mantentzea, gaitzerdi. Eta besterik gabe. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Itziar. Eta hitzaldi guztiak entzunda, mahai ingurua osatuko dugu jarraian. Azken minutu batzuk, galderaren bat bota nahi badezue pentsatzeko edo QR-aren bidez bidaltzeko, laizter ikusiko ditugu. Baina lehenago, aipatu dezue, denok gazteen arrantzan, gazteen ahotsa ere ekarri nahi izan dugu jardunaldira, hemen gauden ona baino gazteagoak diren horien ahotsa. Eta horretarako, Mondragon Unibertsitateko ikusentzunezko komunikazio graduko lehenengo eta bigarren mailako ikasleekin egon gara. Ea beraiek nola ikusten duten errealitate guzti hau. Aretxabaletara etorri gara, hain zuzen ere, Mondragon Unibertsitatera. Bertan, ikusentzunezko ikasleei galdera batzuk egingo dizkiegu. Alde batetik, galdetuko diegu ea komunikazio arloan zer geratu den zaharkituta. Bestalde, ea zen medio edo kanal erabiltzen duten normalean informazioa jasotzeko. Eta azkenik, ea nola ikusten duten beraien burua, hemendik 5-10 urtetara. Etorri! Nik bai uste gaur egun gero eta azkarrago doazela bai edukiak baita orduan gero eta klip laburragoak egiten ditugu. Nire amak egunero dutaka itxura periodikoa irakurtzeko, baina eske ni periodikoa ni me viene, orda, kontsumetan eduki gehien bat denboraz asko bezkoa. Baina laketa hor. Nik uste bai geratu dela zaharra, hori, plano luzeagiak egiten dituzten, edo iragarkiak, edo pelikulak, edo telesaiak, eta nik uste narratiba aldetik ere nahi dugula askoz dinamikoak diren gauzak. Adibidez, podcast luziek eta holan, eta hori bai da egize, aurtengo eta gaur egungo gizarte eskatu guzela bideo labur hauek, amenoek, eta beste formato bat egaz. Konsidera egin dut, gaur egun adiez irratisa gaztian artean ez dela asko entzuten. Nola zen mediotatik informatzen zeate
normalean adibidez edo jasotzen dezue gustatzen zaizuen horren berri. Nik uste batiz bat mugikorrak sare sozialak erabiltzen bertan informatzen naiz egiz esan notizixe da oso gutxi ikusten jut. Nik esna TikTok, bestela Instagram, Twitter, Instagramen edo, eta bestela igual podcasten bat ikusten bat eto. YouTube asko gustatzen zaiz, pixkat formatu komplexuagoa kontsumitzeko edo, algoritmo beste gustatzen zagun da, orduan hortxe entratzea. Instagram erabiltzen dut, Reelsak ikusteko, eta gero Netflix, Amazon Prime eta horrelakoak ere. Igual telebistan igurasoka ikusten, ikusteot, baina de pasada. Ikus-entzunezko komunikazio ikasleak izan da, nola ikusten zarete hemendik 5-10 urtetara, profesionalki hau da, ze alorretan edo ze esparrutan gustatuko litzaizuek lan egitea. Bai gustatuko litzaidakela fikzio edo, ze telesaiak edo horrelakoak sortzea. Nik ontxe bertan jakin barik berezeran, nabilbintzta apur bat publizitatean, marketingian inguruko zuz. Igual aurkezle bezala reality bat edo olako ze gustatzen zait pixkat salseua eta olako gauza gustatzen zait. Kiri gehien bat ze sozialetan edo marketing kontuetan. Kamara tenen gustako zitzaiten lan egitea, eta marketing eta publizitate aldetik ere. Photoshop edo ilustrazioa gustatu zait. Influencerra olako zuz. Telesaiak, filmak eta horrelakoak. Niri gustatuko litzaidake hori eta uste dut aukera dagoela gaur egun ere. Irrati baite zein telebizio. Horrea. Bueno, nabarmena, ez da, denboran egin dugun saltoa. Profesional berriek, periodikua, irratixa, urrun xamar, ikusten dituztela dirudi. Eta gertuago aldiz, podcastak, sareak, reelak, influencerrak, TikTok, YouTube, salseoa ere aipatu dute. Eta mai inguruan izango dugu, guztiontaz hitz egiteko aukera. Eta horretarako, lau hizlariei igotzeko eskatu nahi dizuet. Eta hasteko adi egon naiz, bideoan zehar, zuen aurpegiak ikusi ditut, reakzio batzuk egon dira, eta aurpegietan ikusitako erreakzio horiek hitzetara ekartzea eskatu nahi dizuet. Ondorioren bat, atera dezakegu, gazteak entzun ondoren. Ez da, niri apuro pixkat ematen dit. Gure ikasleak dira eta pixkat. Ez geratu naiz, akaso pare bat iruzkin eginez. Aipatzen zuten plano luzeena lankide batek Andres Gostinek sarri zaten du. Klasean, dokumentalen bat, pelikulean bat jarri eskero, pixkat luzea bada, pixkat geldoa bada, nola arreta etengabe galtzen duten eta ez duen funtzionatzen, nahiz eta helburu duen narratiba horiek aztertzea, baina badirudi ez dela interesgarriz. Eta erabat bat egin dut Itziarrek aipatu dituen kontu askorekin, arretaren ekonomiaren inguruan esan dituenekin. Batzutan, ez dakit, pesimismotik irakurtzen dut eta larritasuna ere sartze zait, baina pentsatu nahi dut, izango dela horrek ere zerbait honetik eta maitagarria direla, agertu diren horiek, denak. Nik ez dauka dudarik slow foodera itzuliko direla. Ez daukat inolako dudarik. Konsumo azkarra, gauza laburrak, baina otorduekin egin dugun bezala, gogoeta hori, niri iruditze zait, epe laburrean, slow fooda etorriko dela. Bai, nik bi-abiadura ikusten ditut. Batetikan alde baten gehiago eta gehiago velozidadea bilatzea, eta gero bestetikan, pizkatatea nahi dutenak kultura hortatikan, ero pizka gehiago beste abiadura bat jarraitu. Eta orduan, elkar elikatu beharko gehala. Eta hemendikan bukatzen dutenean, agentzietan, erabideetan, eta danetan sartu eta gu ere ikasten joan.
Bai, nik ere berdina uste dut, Azteko eta behin entrenatu dezakezula zure burua gauzak motelago konsumitzera, eta nik ere karreran segun ze pelikularekin ez. Baina, gero itutzen zera eta ikasten duzu. Eta sareetan nik ere uste dut badagoela rollo bat, jendea hasi dena gauzak egiten polikiago. Findu behar duzu asko estrategia, baina badago. Oso, galdera bana, botako dizuet, hasteko. Xabi, mezuak pertsonalizatu eta narratibak eraikitzearen garrantzia azpimarratu duzu lehen, eta horrek noski lan profesional bat eskatzen du. Kontrara, geroz eta gehiago dira, komunikazioa zure kabuz eta doan egitea eskaintzen dizkiguten tresna eta plataformak. Sektorearen ikuspegitik nola ikusarazi dezakegu egiten dugun lanaren garrantzia eta balioa? Wow. Ez plataforma. Galdera potoloa. Nik uste, badagoela hemen desoreka moduko bat, ez? Nik lehen aipatzen nuen do it yourself eta, ez? TikTok eta Instagramen edertasunaren kontu hori. Eta, karo, kasualidez gero Ainhoak aipatzen zuen, berak ez duela audio txarra den hori entzuten, ez? Eta aldiz asko produzitzen dela. Eta, niretako, similitude asko daude hor. Edo zeinek egin dezake podcast bat, eta erabat ados nago Ainhoarekin edo zer gauza ez da podcast bat. Baina horrela izendatzen dugu. Iruditzen zait, balioan jartzea egiten den hori lehenik eta ingurito gatzea zaigula. Foro hau hortarako izan daitekela. Pentsatu nahi dut ezin al izango dugula audientzia bat eta dikotomia hortan non adin artifizialak dena egin dezakeen eta super guai eta super errez eta askar eta doan, kasi, ez da doan, datuak gaintzako dira. Eta gero dagoela, kasi beste espazioa, kilometro zero, tokikoa, eta kontuk egitea mural bat eta leterin egitea leku honak boldan mi, justo beste estremo. Orduan, ustot, mundu bezala, hor gaudela, bi estremotan. Baina, ez da dit, humanoa gara eta, ez? Pixkat positibo izan, eta ditzen ez dugu gan. Berriki hainbat lan egin dira euskararen eta euskal kulturaren marka aztertu eta ezaugarritzeko. Maialen, komunikazioan euskaraz, euskaratik lan egiten dugunok ze paper jokatu dezakegu gai honetan? Nik usten dut garrantzitsua dela bakoitzak ekarpena egitea dakin horretatik, ezta? Eta hau aztertuta, guk ekarpena egin dezakegula, ikusten zenbat euskaldun mota dagoen gaur egun, euskera noaino iritsi dan, ze erronka dituen, eta kontestu hori ondo ulertuta, gizartera ondo iristeko zubilan hori itia tokatzen zaigula. Hori da nire ustez pixkat gure papera eta gure erronka. Aipatu dugu lehen, Ainhoa, originala zen duela urte gutxi podcastak sortzea, ez? Inork sortzen ez zituen momentu hortan, baina jarraian ez, komunitate eragile marka askok erabili duten dugun teknika da. Eskaintza zabal horren baitan, zer egin dezakegu gure podcasta bereizteko edo gure podcastaren inguruan komunitate bat biltzeko? Ahalegin handia, nahi behar da hori aurreneko gauza. Baina, ez dakit, Itziarrek aipatu adibidez, ez? Eta konserbera horretako familiaren kontua iruditu zait. Ziur naiz, hor badagola foko bat, zerbait saldu nahi dute, egiten dute konserba etxean, eta oso garbi daukate zer saldu nahi duten. Orduan, aurreneko egin behar dana da, jakin zer saldu nahi dezun. Eta saldu esaten dut, azepziorik onenean. Fokoa jarri hortan, eta gero daukazun baliotik erantzi. Erakundeetako podcastak. Zuzendari nagusiak ez dauka zertan komunikatzaile ona izan. Ez bada komunikatzaile ona, ez dezala beak egin podcasta, mesedez, denon onerako. Orduan, fokoa jarri behar dan lekuan, zer egin nahi dezun ikusi eta saiatu originala izaten.
elkarrizketa guztiak ez daukate zertan berdinak izan, formatoak ez du beti iguala izan behar. Zer daukazu? Postprodukzioa hortarako da. Zu badakizu ze master daukazun, atera daukazun honena, eta emaiozu horri forma. Hortarako audio honaren garrantzia niretzat oso importantea da. Oso importantea da. Ez badezu ondo entzuten, esaten ari diana, edo persona bat ari baldin bada azkarregi hitz egiten, ez pasaio ulertzen, hortik nekez aterako dezu gauza honik. Eta tarte bat ez bada ondo ulertzen, bideo baldin badauka jarri azpidatziak, audio baldin badauka aukeratu beste zati bat, eta bar. Baina hor daukazu, master bat, eta puzzlea egintzazu ondo. Nik uste ez daukala misterio gehiago. Eskerrik asko. Datu bat, ekarriko dut orain, gazteen Euskal Behatokiaren gazteak sare sozialak eta informazioa azterlanean jasotakoa da. 15-29 urte bitarteko gaztei galdetu diete, ea internet eta sare sozialek harreman sozialak azalekoagoak izatea eragin duten, eta 85,2 oso ados edo nahiko ados dago horrekin. Itziar, lehen komunitatean jarri duzu garrantzia edo azpimarra, nola egin komunitate digitalak azalaragizko komunitate edo harreman bihurtzeko? Galdera trampa, Egia esan ez dakit. Ez dakit. Osa, guk zorte hori dugu, azkenean fisikoki badegula non elkartu. Eta hori musikak eta zuzeneko musikak ematen digu. Digitalki, nik uste dut hori dela. Alik eta naturalena izan eta alik eta gertukoena izan elkarren artean sare sozialetan ere. Beti izango da pantalla baten atzetik, baina, bueno, izan zaitezke humano horrela ere. Uste asko az gehiago dagoenik. Bale, orain bai, zuen aukera, baten batek galderaren bat egin nahiko balu, aprobetxatu aukera. Espero genuen, reakzio hau, QR-ak hortik. QR bidez, baten bat, hau sartu dan, badaude pare bat, behiratu dugu. Bale, gaur egun bideoa, azkarra eta motza. Bihar? Nahi dunak erantzun dezake. Nik uste dut izango dela motza. Bueno, de hecho badaude kontuak, osa, aipatu duzu zuke webguneetan bideokarruselak egiten direla, eta uste dut Instagramen adibidez modan jartzen ari direla. Horrek ematen dizu aukera edukia luzeago izateko, baina zati motzagoetan. Esan dut, bideo luzea edo motza baino uste dela bideo azkarra. Eta webguneak, edo da oso intuitiboa eta oso gertukoa sare sozialei, edo nik bai ikusten dut arriskuan, egia esan. Ez dakit, evidentemente, baina bai ikusten dut hor badagoela aldaketa bat. Bigarren galdera hau zelako, ez? Webguneak baldu etorkizunik sare sozialen garai honetan. Azkar. Biak erantzun, banaka edo biak batean, ez zen moduan. Nik horri gehituko nioke adimen artifizialena, Iruditzen zait erronka potentea dela, mai gainean daukaguna, gure erakundean behintzat, nabarmen jaitsi da trafikoa. Guri ere pasa zaigu hori. Sare sozialetatik trafikoa zetorren, ez asko batzutan. Gehitu horri, adimen artifizialari galdetuta ematen dizun informazioa, eta gero ja, nik nirea joko dut, zein unibertsitatean ikasi dezaket, eta hor espa gaude, kaso ez datoz. Bai, argi dagoena da, bilatzaileen gaia erabat aldatzen nahi dela adimen artifizialarekin, eta horretan inberdiala esfortzu asko ondo posizionatzeko, eta gero hori batzutan pasatzen dela ez diala zure webgunea juten. Azkenean 0 kliken zea hori adimen artifizialarekin gertatzen da. Nik dudarik ez daukat adimen artifizialak lagunduko digula, ez daukat inolako dudarik, laguntzen digu dagoeneko, baina nik uste etor oreka bat ere topatu behar dela. Eta barkatu eta benetan Ekain Perez nire lankideak, baina hobeto ez du jarrikoa hotza adimen artifizialak.
personak ez zur eta aragizkoek, emango diote tonu bat edo beste, azaldu nahi duten horri. Eta nik uste horretara iristeko adimen artifizialak asko ikasi behar duela oraindik. Bale, altxa eskua, lasai, eta beste lanik jarraituko dut, beste bizpairu galderarekin. Bat, askotan, pixkat ikutu dugu gai hau, baina sakonago aztertzeko, komunitate zabalak biltzen ditugu tresna jakinen inguruan, eta iruditzen zait, nolabait tresna hauen nagusitasuna indartzen degula ez, esaterako Instagramen kasuan ez, eta badakigu tresna komertzial hauen atzean ez, dauden logikak eta dinamikak kasu batzuetan bintzak zeintzuk diren. Posible iruditzen zaizue proiektuen komunikazioan indarrak bestelako komunikazio ekintzetan edo tresnetan jartzea? Hegemonikoak edo komertzialak dian tresna hauetaz gain. Zer esan nahi zu horrekin? Esan nahi dut, proiektu batek bere komunikazioaren 80% Instagramen egiteaz gain badauzkagu beste aukera batzuk. Ze aukera nari zera pentsatzen, ze aukera daude? Lotuko nuke hau pixka bat, Maialenek edo aipatu ditun ideia horiekin, ez? Kasu batzuetan Instagramarekin igual akaso orain gotze zain beste, baina isarekin ikusi dugu zer gertatu dan, ez? Oso txertatuta genukan tresna bat, ikasten erabili genuna, proiektuek erakundeek, ez? Asmatu dutena, ez? Beraien edukiak edo komunitateak bertan biltzen, batean toksiko bilakatzen da eta tresnak ez digu balio, ez? Orduan, nolabait badago arrisku hori ez, apostu handia kanal batean egiten dugunean, ez? Orduan, ikusten dezuet badaudela, badauzkagula aukerak, proiektuak, kanal ezberdinen bidez edo komunikatzeko, edo ez dago besterik, jendea bertan dago eta bertan egotea da gure aukera. Bai, azkenean nik uste pixkat zaila dela, hori danokor gaudelako. Eta orduan nik uste dut ondiala esperientzia ezberdinak, eztabaidak sortu dianean, jende bat beste nonbaite amoitzeko, baina oraindikan esperientzia horiek ez dira oso hain ondo atea, beste plataforma batzutatik mugitzeko bezain beste edo. Bai, osan ikuste dut hor, azteko eta behin hori, momentu honetan gomendatzen dena dela egotea plataforma guztietan batera, eta badakigu batzuetan ezin dela hori egin. Azkenean lan asko da, formatua beti aldatzen da. Eta gero, bai, zuk esan dezu, Maialen, egon bar dezula pixka bat adi zer datorren, eta plataforma berri bat balin badago, pendiente egon, eta ea nola komunikatzen den hor, eta tal. Baina aldaketa hori usteet organikoa ez bada, ez dela lortuko inoiz. Organikoki mugitzen ez balin bada jendea beste plataforma batera, hori forzatzea ikusten dut oso zaila. Niretako erantzuna da, bertan ere egon behar dugu, azteko. Eta gero pentsatu nahi dut, kasu konkretu batzutan non komunitate bat oso fidela den egin daitezken horrelako traslazioak. Hola, atrebentzia asko zer, baina zetaken kasuan, iruditzen zait komunitate bat oso fidela dagoela horren atzetik, friki kuadri bat inkluso, komunitate horren barruan, eta aipatu duzu badaudela komunitatea egiteko espazio fisikoak kontzertuak. Triple, iruditzen zait, zuen kasuan aukera legokela kontzertutik kontzertura ere bestelako espazio fisiko beste kanal sortzeko eta jendea mugituko zela. Bertzait topagune batera, bertzait beste webgune batera non bestelako esperientzia bat planteatzen dugun. Baina gakoa dela komunitatea egitea, eta hori dela zetakek lortu duena. Komunitate fidel bat. Nik erosi ditut bat aztean atzetik. Eta ez naiz konsideratzen komunitateko kide, segurenik bai, baina frikia ez. Eta feo, eso. Oraingoz. Ez, nik uste baietz, bai, baina hori, errestu bar dezula bide hori. Osa, esaten duena, organikoa edo erresa izan, naturala izan dadila,
Eta gero, baita ere, iruditzen da komunikazio ekintza asko, aipatu zuen boldamena, igual ez duela izan zerbait zentratuta, igual jende hori ez dagoela pentsatzen, egingo dut eduki hau Instagramerako, eta beste diku hau, egiten ez du komunikazio ekintza bat, gantxoa daukan zerbait, jendeari interesatuko zaion zerbait, eta hori trasladatzen ez du aldezun bidetik. Burua etorri zait podcastena, ez? Kursala betetzen dute batzuk. Eta Instagramen daude, baina kursala bete dute. Iruditzen zait, hor atzetik komunitate bat dagoela, eta horrek lortzen duela, zuk aipatu duzun, saretatik aratagoko espazio hori, sekretua da komunitatea. Baina, Itziar, zetaken espektakuloan, edo sare sozialetan jarri behar da indarra. Eta Maialen, eta da, marka oso ondo, eta Instagraman, baina azokari jarri beharko diogu garrantzia, ez? Ez que nik uste edukian, aztu iten degula askotan edukiaren garrantzia, eta salmenta egin behar da, baina eduki ona sortu behar da aurrena, salmenta hori egiteko. Bai, eta nik uste dut, zuk esan dezun bezala, azoka dela importantia, eta zetaten kasuan, baina inberdegue bai envoltorio bat, kontakizun bat, eta salseoa, jendearen arreta, eta horretarako baliabideak oiesek. Bai, hori da, niretzat ere garrantzitsuena da kontzertua da zetak. Nik egin dezakedan hoberena da, hori aliketan mimo gehienez zabaldu eta saiatu mezua handitzen, baina jazta. Bale, beste galdera bat, oain aipu bat, ekarriko dizuet, hola, liburu kurioso bat. Cómo triunfar en internet, guía para el éxito, bai? 2008ko liburu oso zar bat, baina batzutan, ez? Ibilbide historikoaz eta hitz egiten aritu geha gaur eta aritu geha behiratzen, ez? Pixkat ze kontatzen zan duela urte batzuk, ez? Nola irudikatzen zuten etorkizuna, gomendioak eta bar. Eta bertan, gomendio bat, zehazki, arrakasta izateko, ez da, ez eskaini erabiltzaileari gauza gehiegi aldi berean egiteko aukera. Zan gomendioa. Esango nuke gauzak asko aldatu dira ordutik, ez da, pixkat Itziar aipatzen zenun lehen, ez? Minutu batean gertatzen dian gauzak, ez? Edo eskura dauzkan aukera guztioen artean podcastetan era aipatu duzu. Aukeratu behar hori, ez? Ze aldaketa ikusten duzu ondan, ez? Gauza bakarra eskaintzetik, multi eskaintza honetara. Aldaketa. Prebizioak itea oso zaila dela mundu aldakor honetan. Ez dakigu lehen pentsatzen genuen korronte bat tekangoa zela, eta gauza batzuk eman dira, baina eguneko hemendikan zer datorren ikustia, eta hori... Ez dakit, lehen aipatu degunetik, ez? Batzutan, baita ere, eduki batzuk behar bada ez daudenak oso landuak eta gazteak aipatu ditugu, ez? Eta etzaizkie gauza luzeak gustatzen, eta bar. Eta gero, dira, bideo jokoen frikiak, eta pasatzen dituzte, 2 ordu terdi, tipo bat bere etxean ikusten, eta ez dute arreta galtzen. Orduan, hori ere, uste aztertu beharriko kontu badala, ez? Zergatik pasatzen da hori? Arreta, nahi desunerako daukazu, nahi ez desunerako ez. Itziarrek ere esan du, bera horretan ari da, eta momentu batzutan, bideo bat ikusten, aspertu egiten da, edo ez gera behar adina arreta jartzen ari. Galdu egiten gera beste gauza batzutan, igual hau bete egia daukagulako. Bale, eta azken galdera bat, nire aldetik, beste norbaitek zerbait gehitu nahi badu denbora pixka badaukagu oraindik. Ibilbide historiko zabal bat egin dugu gaurkoan zehar, hainbat arlotan fijatuz edo, oraintxe hortaz ari zinaten, ez? Hemendik aurrera zer, badakit. Ez dakigula, inork, ez daukagu inork etorkizuneko mapa hau, baina irudimen ariketa bat egin da, zer gertatuko dela, iruditzen zaizu ez. Balen, aipatu ezu, ez, Maialen, sare sozialak nire ustez aldaketa bat badator hontan, edo adimen artifiziala aipatu ezu, bideoen luzeraz aritu beha, podcasten jarraipenaz, ze gertatu daiteke datozen
urteetan? Nola ikusten duzu komunikazioaren etorkizuna? Bai, igual arretaren kultura hori izango da, zaila dana mantentzia, eta hortikan nahi izango deula pixkat atea, nik uste dut, eske zaila da, udana jarraitzia momentu batzutan. Nik lehen aipatu dut, naizan hor, eta horregatik ekarri ditut besteren hitzak, esango nuke gehitzearen, esandakoari, tokatzen zaigula koherenteak izatea egiten dugun horrekin, nolabait bermatzeko oinarrian dagoen hori errespetatzen dugula, eta nuklearra dena, izan zetak, izan atzetik dagoen erakunde marka eduki, audiozko eduki bat, zaintzeko. Hori tokatzen zaigula. Eta gero zer etorriko den, Nik ez dakit nola izango dan hori, baina persona dan momentutik eta komunikatzeko gaitasuna daukan momentutik komunikatu da. Beraz, etorkizuneko pertsonak ere komunikatuko dira, ez dauka dudarik. Nola? Ez nahi zigarlea. Itziar, zerbait gehitzeko? Nik nahiko alan daukat ikusteko orain zer egiten den, baina ez, berdina, nik uste dute garrantzitsua dela proiektuak konektatzea ondoan daukazunarekin, eta izango da mobil batekin, edo irrati bidez, edo, baina, entretenigarria den artean uste dut izango dela. Eta hor sartzen dira beste eduki batzu, informazioa, eta hori guztia, gian ezin dezuna hainbeste sartu entretenimenduaren esparruan, edo izan daitekena ez etikoa, edo, baina, nik uste dut asmatuko dela moduren bat. Beste zerbait galdetzeko, azken aukera? Ez? Gure aldetik eskertuta, zuen arreta 2 ordutan zehar hemen mantentzeagatik, eta zuei eskerrik asko, pista interesgarriak eman dizkiguzue ez dakigun, etorkizun honetan ez, behintzat komunikazioaren arloan jarraitzeko. Eskatu nahi dizuet inkestak beteta itzultzea, hor irteeran, oso kontuan hartzen ditugulako zuen ekarpenak, jardunaldia antolatzerako garaian. Eta ondo amaitzeko, aurreratu dizuet lehen, gure lantaldeko Goreti Jotasu, aritu da Margoekin, eta opari txiki bat oparituko dizuegu, artelan txiki bat bakoitzarentzat. Goreti, mesedez? Erakutsi. Garretaren ekonomia dala eta 2 segundu, azken hitzak. Zarra baino jakintxua esango nuke, eta gaztea berritzailea, bilak beharrezkoa diala, etorkizunako, eta ze ondo ez dakigula, zein den gure etorkizuna, eskerrak. Bale, eskerrik asko. Argazka baterako du. Mila esker, izlariei, laguntzaileei, bidelagun guztiei, eta hurrengo urtera arte. Eskerrik asko.